Lehen, hasien apustuak eta ez dakizen bat. Gaur egun ere horren erentzia jaso duzue hortan egoten zaeten horiek? Rotundamente sí. Osea, es que ikusi dut, osea, ze puntutaraino eragin diesazuken hori, lehiakortasun horrek eta gero ere kideen artean sortu daitekeen lehia ere. Osea, askotan entrenatzen duzu pertsona batzuekin ere zure arerioak direnak. Alde horretatik nik behintzat pertsonalki oso ondo eraman dut, hau da, nire lagunak eta nire lagun minak direnak arerio bezala izan ditut, galdu dut haien kontra, irabazi dut haien kontra, eta gure harremanean ez da ezer aldatu. Baina bai ikusten dudala orokorrean nesken artean eta mutien artean ezberdina dela lehia. Nik uste dut nesken artean, laguntasun handiagoa dagoela, ez dakitagian baden duela gutxiagotik gaudelako hemen edo, baino ezakit ezberdina da. Eta gero hau komentatu dugu eta batzutan sentitzen dugu kanpotik ere gizonak direla benetan lehiatzera datozenak eta emakumeak datoz ondo pasatzera. Sorpresa.